Jarduera fisikoko orientazio zerbitzuek euskal gizarte aktiboa sortzeko lanean dihardute eta sedentarismoaren aurkako borrokan. Tokiko eragileek esate baterako, eskola, ambulatorio edota gizarte zerbitzuek, pertsona inaktiboak identifikatu eta orientazio zerbitzura bideratzen dituzte. Bertan, aditu batek hartuko ditu. Aditu honek, inguruan jarduera fisikoa egiteko dauden baliabideak ezagutzen ditu. Pertsona bakoitzaren premia, interes eta mugen arabera, jarduerarik egokiena proposatu eta egitera bideratuko du. Jarduera fisikoari lotutako ohiturak aldatzen laguntzeaz gain, zerbitzu hauek beste xede batzuetarako ere balio dezakete, hala nola, gizarte integraziorako. Orientazio zerbitzuak herritar guztiei irekiak daude. Bereziki, bazterketa arriskua edota osasun arazoak dituzten pertsonei. Informazio gehiago nahi baduzu, orientazio zerbitzuentzako gida irakurtzea gomendatzen dizugu. Mugiment, pertsona aktiboak.